Gaur bideo bat igota mirakalai, ta denoi esan oi jokatzen Fortnite. Tralalalai, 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 ta denoi esan oi jokatzen Fortnite. Gauzuekin hemen jolasten Fortnite, ta nahi duen guztia eman dezalalai. Tralalalai, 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 ta nahi duen guztia eman dezalalai. Txalo bero bat bertsolariei, hau da, hau, Fornite, ze Fortnite, Fortnite. Bueno, hasiko da, prest. Kaixo eta ongi etorri munduko Fortnite online txapelketa. Munduko leku guztietako partaideak ditugu. Txina, Marruekos, Siria, Japon eta azkenik Euskal Herritik Patxi, Alain eta Iñaki ditugu. Txalo bero bat guztientzat. Orain bai, partidarekin hasiko gara. Has gaitezen. Hauza, hauza. Hala! Hauek dira hirugarren mailakoak aritzen diren jokoak, seguro naiz. Hala! Anatzea, beste hiru. Denara tiroa eta tiroa edoze, hau miserie. Eta musuak noiz. Eta bezarkadak noiz. Anatzea beste hiru. Hala! Kostata Euskal Herrikoak txapeldu. Zorionak! Hauek euskaldunak, Fortnite euskaldunak. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Hurrengo batera arte. Agur! Fortnite! Orain datoz musuak eta bezarkadak. Nik hori badakit egiten. Originala benetan eta potxolo eta pantxika paiazo ondoren bigarren honenak. Oso ederra, oso originala, orain DBH lehenengo elkarrekin edo lehenengoa edo be. Lehenengo